Kaixo eta ongi etorriak unet bertze egun batez, magazinera gaur martxoaren 7. eguna dugu, asteartea, eta gaur betiko moduan bi elkarrizketekin gatoz lehenik eta behin, Patxi Urrutia gure tertulianoarekin egonen gara, aktualitateari, aktualitate politikoari errepaso bat eginez, errepaso kritiko bat. Ea, segondatzen digun Patxik, orain egun hauetan egon diren 1001 gai hoien inguruan, gerraz, ustelkeriaz, imigrazioaz kontu, handitz eta solastuko gara. Bigarren elkarrizketan berriz, martxoaren 8 hor dagoenez, bihar dugunez, emakume nazioarteko egun hori, Eider Perez de Heredia Baztango udaleko berdintasun arloko teknikarekin egonen gara. Solasean izan ere Baztanen, egun honen arira, egitarago oparoa antolatu dute, bihar bertan, deialdiak daude, martxoaren 9an hitzaldiak, 17an baitere dokumental bat, bera kontatuko digu zer den antolatu dutena eta zergatik, zein den aurten hartu duten gaia. Guzti hori baino lehen, has gaitezen, betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Martxoaren 7 zen 1876an, Alexander Graham Bellek telefonoa patentatu zuen. 1976an berriz, Manuel Fraga ministroa Palomareseko hondartzan bainatu zen, estatubatuar bomba H bat erori zen tokian, erradiaziorik ez egoela frogatu nahian. 1972an Vicente Enrique Itarancón kardinala izendatu zuten Espainiako Gotzainen konferentziaren presidente. Eta 2008an, etak Isaias Carrasco zinegotzioi sozialista erail zuen Arrasaten. Gaurko lerroburu nagusiak. Lurralde koheziorako kontseilariak 121 errepide nazionaleko laugarren zatiko obrak bizitatu ditu Oronoz-Mugairen ekitaldian, eskualdeko udal ordezkariak eta Jose Luis Arasti, Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkariak ere parte hartu dute. Lehendakariak emakumearen ahalduntzea aldarrikatu du bidezko eta berdintasunezko gizarte bat lortzeko. 18 langabeko prestakuntza jaso dute autobusa gidatzeko Nafarroko enplegu zerbitzuaren programa baten bidez. Osasun departamentuak Nafarroko erretina elkartearekin lankidetzan ari da glaukoma prebenitzeko debaldezko neurketen kanpainan. Hezkuntza departamentuak 2023an egiaztagarria den enplegurako prestakuntza eskaintza aurkeztu du 52.000 bederatzireun ordutik gorakoa eta 5.415 plazarekin. Gobernuko lehendakari ordeak berretxe egin du Tuterako Koskolin plazaren berrurbanizazioan horma islamiarraren konserbazioa eta bizilagunen aurrean azaldu ditu obrak. Catalina de Oskariz udal eskolak pintura eta marrazketako bilantegi eskainiko ditu ikasturteko azken 3 hilekoak. Agenda kulturala. Asteartean Mendillorriko liburutegian, martxoaren 7an, beraz, 6 eta laurdenetan ipuin ordua eta gehiago ere Ventura Ruizekin, ipuin kontalariarekin Superamona kontatuko du 4 urtetik gorakoendako eta sarrera doan. Hortzegunean, martxoaren 9an, atxaldeko 7etan, irriziklo humorezko zikloaren barruan, improfestakzioa lana. Eserlekutik erortzeko moduko eszena divertigarriak eta trikitilari baten atzak bezain harinak. Eta hortziralean, martxoaren 10ean, haien epeak aurkeztuko dituzte Baitzera eta Burutik taldeek totem aretoan eta haiekin batera izanen dira Etxekalte taldeko lagunak. Kontzertua atxaldeko 8etan, sarrerak 10 euro totem aretoaren webgunean eta herriko tabernan eskuragarri. Eta guazen gaurko egunkarien azalekin. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian, 37.400 emakume sartu dira lan merkatuan Nafarroan azken 20 urteetan. Zerbitzuetan duten presentzia sendotzen dute, industrian aurrera egiten dute, baina ez da geldiarazten lanaldi partziala eta behin-behinekotasuna. Argazkian Osasuna Zelta partiduko irudi bat eta izenburuan saririk gabeko joko ona. Osasuna kexu da Abderi Zeltaren aurka sartu baina bertan bera utzitako golagatik. Bertze lerroburu batzuetan koalizioko gobernuan arrakala,
soilik baietz da baietz legearengatik. Podemos ahalduguk feminismoari traizioa egitea leporatu dio PSOEri, gaur PPren eta Voxen babesa jasoko duelakoan. Diario de Navarraren kasuan argazki handi batean Osasuna Zeltaren aurkako partida, eta izenburuan Zelta eta barra Osasunaren aurka. Osasunak ez zuen bere futbol ona goletan bilakatzea lortu. Bertze lerroburu handi batean, indarkeria matxistaren 252 biktima poliziaren zaintzapean bizi dira Nafarroan. Blogenek 8.770 kasuren arriskua aztertu du foru erkidegoan, horietatik 1.400 aktiboak. Gara egunkarian, industria jarduera jaitsi egiten da, energia gutxiago ekoizten delako. 2023ko urtarrileko industri produkzioa 2% murriztu zen Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan aurreko urteko hil beraren aldean eta energiaren sektorean izandako jaitsiera nabarmendu behar da. Argazkian Turkiako herri bateko kaleak hondakinez beteak izenburuan, desolazioak lurrikara gertatu eta hilabetera jarraitzen du. Berri gehiagotan, ustelkeria salatzen dutenen babesgabetasun kezkagarria, Nafarroan 10.000 irakasle baino gehiago grebara deituak izan dira, eta bilgune feministako kideen hitzak, feminismoa indartsu dago, berriro artikulatu behar da. Berri egunkarian, grebara deitu dute Nafarroko hezkuntza publikoan apirilaren 3. Labek, Esteilasek, Komisiones Obrerasek, Elak eta UGTek salatu dute gobernuak gutxietsi egin dituela. Langileek erosa ahalmena berreskuratzea eta ikasgeletako ratioak apaltzea eskatu dute, bertzeak bertze. Argazkian etxe bizitzak hondatuta lurrikarak gertatu eta hilabetera Kurdistango Nurdagi barrutian. Izenburuan 2 milioi lagun aterperik gabe. 2 lurrikarak Kurdistan, Turkia eta Siria astindu eta hilabetera kanpamenduetan eta kale gorrian daude herritar asko. Bertze, lerroburu batzuetan berri egunkarian memoriaren galbera ETB-en ekoizle batzuek salatu dutenez, Euskal Telebistak ez ditu eman eta ez ditu lagundu Euskal gatazkari eta oroimen historikoari buruzko hainbat lan. Eta kitzeko Euskal Herria Irratia, berri nagusian Osasuna, gehiago eta gutxiago, Osasuna Zelta baino gehiago izan da, baina behar baino gol aukera gutxiago sortu ditu. Talde Nafarrak azalpenak eskatu dizkio arbitroen batzorde teknikoari, ez Abderi baliogabeturiko golarengatik. Alboko berrian, greba eginen dute irakaslek apirilaren 3 eta azkenik Josu Reparaz, nieko kidearen hitzak. Euskararen ardaztutako hezkuntza eredua da ikastolena. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur giroa epelduz joanen da eta han-hemenka euri pixka bat egin dezake. Hego-mendebaldeko haizea goizean indartuz joanen da eta tenperaturak gora eginen du. Maximoak barnealdean 18 graduren bueltan geldituko dira eta kostaldean 17-18 gradu ingurukoak izanen dira. Eguerdi partean ordea fronte ahul bat iritsiko da eta haizeak ipar-mendebaldera eginen du. Kostaldean bolada gogor batzuk neurtuz eta temperatura zertxobait jaitsiko da. Zerua lainotuta egonen da eta baliteke han-hemenka zaparrada txikiren bat bota eta euri pixka bat egitea, batez ere eguerdi partean eta arratsaldeko lehen orduetan. Eta bihar, hego-mendebaldeko haizea zakartu eta temperaturak gora eginen du. Hego-mendebaldeko haizeak enbarazu egingo du eta boladaka gogor joko du haizeguneetan. Temperaturak gora eginen du lurralde osoan eta egun senti suabe baten ostean maximoak 20-21 gradu ingurukoak izanen dira Kantauri isurialdeko leku askotan eta Mediterraneo isurialdean 18 gradutik gora gelditu litezke. Zerua nahiko lainotuta egonen da eta baliteke modu isolatuan euri zarrastaren bat botatzea gauza gutxi. Eta gaurkoan bertze egun batez, hementxen gaude gure tertuliano maiteenarekin, Patxi Urrutiarekin gaurkotasunari egiteko gain begiratu bat. Badakizue, bere begirada zorrotz horrekin, izketa ditxo bat beraz Patxirekin gaur. Atxaldion, Patxi? Baita zuri ere? Mila esker gurian egoteagatik, Patxi, bono zer gizio ongi zate? Beti bezala, arrazongi. Beti bezain ongi. Aitzineko eguneko bazkari ongi gantzen? Baitere, baitere. Kokotxak edo zein zinuten. Bai, lagunekin egin beharreko afari batzen, bai. Oso ongi.
Patxi, ez dakit, noizbait izan duguna inbertze gai solasteko, beti andara bat dugu, baina, aktualitateak ematen du, zoritxarrez, akaso, ustelkeria handitz ere, badelako, baina ez gaitezen, ez dakit, zerbait positiboagoarekin, Amaiurreko, ziklo horren, 8. urte hurrenak, ekarri duen ziklo horren akabaia, ganden laun betean, Nafarroko gobernuaren egoitzetan egin zen ekitaldi batekin, pentsatzen dut bertan egon izin zinela. Jauna, Nafarroko parlamentuan egon ginen larun bat goizean, nolapait ere, egin ospatu ez, baina nolapait ere gogoratu genuelaik Amaiurko guda zer izan zen, Amaiurren zer gertatu zen hori dela 5 urte, eta ekitaldi zoragarri bat izan zen, oso ongi antolatua, oso fina, eta non eraman zuten ere urte unten egin diren ekitaldi guztiak, ez? Eta kulturalki, Keraherriko aberastasuna duen lan bat eginda Amaiurren, eta hori dena eskertzeko eta goraipatzeko eta bidenar ere errepaso txiki bat emateko hori denari, egin genuen ekitaldi bat, hori izan ziren hainbertze parlamentario, bai hemengoak, bai Gasteizkoak. Esparza jauna ere bai, Ez zen horietaik, uste dut Elizondoko upeneko zinegotzi hor zegoela, baina horrela egin zen, gora, eta oso harro gaude zer egintzen zerengatik, kulturalki ikusteko zen olako indarra izan zen, nik datu bat bakarrik emango nuke zait, 12 liburu argitaratu dire horren inguruan, eta horrek erakusten du, aberastasun kultural handi bat egon dela horren atzean, eta jendeak, pixkanaka denek ari gara ikasten gure historia, ari gara ikasten ere, zenbat gauza egiteko gai garen, hortan jartzen garenean eta ilusioz gauzak edo proiektzioak aztertzen ditugunean, ez? Patxi, ze zentu du 800 urteren ondotik, demagun egun hoi edo efemeride hoi ospatzea, goraipatzea eta horren inguruan, solasian eta edukiak ateratzen ibiltzea? Zoragarrizko zerbait da, begirazazu, askotan erraten dizkigute hainbeste gezur, zerengatik gaurko ekitaldi politikoak, ofizialak haunitz gezurrean oinarritu dire, horregatik egia jakitea oso importantea da zer gertatu zen. Horrek ez du historia mugitzen, baina bai aberastu egiten gaitu, jakiteko zertaz aldarrikatzen ditugun hainbertze gauz adibidez. Unet ejerzito, 10.000 soldaduko ejerzito bat etorri bat zen, Amaiur artera, pentsazu, zer astoak ziren orduan, eta zein astoak izan diren oraire, eta horren ondorioz gauden lekuan ere. Eta guk erraten dugu, orduan kendu zigutena gaurkoan guk eskubidea badugula aldarrikatzeko berriz ere aberastasunoi guk kudeatzea. Gu izetea gure herriaren jaunta jabe eta kudeatzaile, eta gure onerako erabiltzea guk ditugun aberastasun antolatzeko aukerak, horiek denak eta gehien bat, edo ongi azpimarratuz, izan zen hor gure hizkuntza erabiltzeko aukera erabat osoa izatea. Ez horiek denak, nolabait ere gure ondokoei erakutsi nahi dizkiegu, horiek beharrezkoak direla, horiek guriak direla, oso importantea direla gure nortasuna, eta bertzeak erantzuen ez da hemen ogiz bakarrik jendea asetzen. Beste asko gauz ere gehiago behar ditugu gure gehien bat, gure kultura, gure bizi iraupena, gure harreman aberatsak mantentzeko, lantzeko eta onditzeko. Patxi, 800 urten ondotik, gaztelu hortan, hil ziren, erori ziren, Nafarroiek, uste duzu, harro egonen direla? Orain begiratuta honet etorriko baziren, badagoenarekin? Zalantzari gabe dena den, beraiek ez dire harro izaten ez direlako ja hor gehiago, baina gu beraien ondokoak bai oso harro gaude, eta zuk ikusten duzunean autobusian, jende zaharrak eta hilabete batzuteko umeak arte denak hor zeudela autobusian Amaiurtik etorriak, orduan erraten duzu hemen badago eta begirazuzu gainera guk arazo bat dugu, guri desagertu nahi izan digute geroztik 5 urte hauetan ez dute bertze gauzarik izan. Eta 5 urten buruan hortxe gaude. Belar txarra bezala, Patxi. Bai, ez gaitute bez, eta begirazuzu, oraintxe bertan, goizean oraindik ikusten nuen, pelikula bat euskaraz egindakoa hainbeste sari irabazten duena eta oso berritsua eta oso importantea. Begirazuzu, ni beti erraten dut, latina erromatarrekin Europa osoan ezagutzen zen, beraiek inposatu zutelako zedo. Eta hoi desagertu zen, guk, herri txiki bat,
kasik desagertu, kasik etzeena ikusten, jolin, eta oraindik badago, eta gainera orain indartzen ari da bere bizi ahalmena. Jolin, hau zer da, zenolako indarra, zenolako balioa du gure kultura guretzat, eta zenolako indarra egin dugun Euskaldunak horreneraino iristeko. Ikusi duzu, Patxi, Irati pelikula? Bai, klaro ikusi dudala. Zoragarria iduritu zait. Ez dut gehiegi historia segitu baina, hain dire pasai ederrak eta hain dago ongi grabatua dena, eta euskeraz, bai, zoragarrizko zerbait izan da. Eta bueno, aurtengo besolari txapelketa, korrika, hainbeste ekitaldi famatuak, ospetsuak, jendetsuak egiten dira, eta hoi, bortzegun urte egon dire gure atzetik gu zuntzitzeko. Pentsazu zen olako indarra duen gure kulturak. Eta horrelako zerbait ikusten duzunean, eta nola baitere, pentsazu, politikariek zein diren Euskararen kontra, baina eta uztiz parlamentuan egintzen ekitaldi hoi, ez zen ofiziala izen, baina izan zen ekitaldi bat, eta gainera zen herrikoia hor parte hartu genuen, zorionzu itzuli ginen denek amaiurrera. Erabiltzen da onditzetan irudi hoi, ez? Asterix eta Obelisekoa, hor herri gladiar txiki bat eta imperio handi bat inguruan, eta nik uste egokitzen zaiola ongi, gure inguruari irudi hoi, ez? Arraten zenen bezala, nik uste dut, arrokerietan erorik gabe, baina bai komeni dela, kontziente izatea, gure kulturak duen berezitasuna, eta gure herriak duen berezitasuna, ez? 3 milioi pertsoneko herri bat, euskara solasten direnak gutxiago, eta hala ere, milaka urte batzuen ondotik, hemen, Sorioneku ere bai aurkitu zen, aurten, kanten urtean. Hortzegon gurekin ere ospatzen Sorioneku, horko arduradun izen zena. Matxina Iestaran jauna. Bueno, hortxen parlamentoen egin zenuten ekitaldi hori. Patxi, orai gato zen 2023 honetako Nafarroara eta mundu honetara. Patxi, ez da solasten ja gehiegi gerraz, ez dakit, duela hilabete batzuk, edabide guzietan zegoen lerroburu guziak hartzen zituen, eta orain, ez dakit gehiegi hartzen da. Badirudi hor gauzak aldatzen ari direla, badirudi, zen gatezu gertatu duzun bezala, ez dago informazio gehiegirik, eta gainera ematen dena ere, bertzenaz ez baduzu beraiek nahi duten errate, pasten zaitzu gure kazetariari bezala, itzalean, eta bai, eta hori ezinezkoa da. Baina, uste dut hor, ikaragarria dena da, ez naski gertatzen ari dena, baina gehien bat, zen olako erantzuna gure gizarte, aberast, kultu, jantzia, listoa, hola, nola baitere definitu nahi dugu edo erakutsi nahi dugu zein den gure edo nolakoa den gure gizartean, ez? Baina gero, kusten duzu ze astakerie den, jendea, zu pentsatzen duzu, jendea dela hiltzen, baina honezoi bakarrik, hainbeste jende zauritzen. Eta geldituko da, hanka bat gabe edo beso bat gabo bere bizitza osorako. Eta hemen ez da zer pasten. Eta jendea hiltzen, jendea zauritzen. Eta denak ezurren gainean antolatzen. Baina nau, zer da, eta guk begira, eta oraindik mobidak ez dira hasi, eta gure lehendakariak eta, gizon periodikoetan eta asko agertzen diren hori denak, arma gehiago, borroka gehiago. Eta zer da gerra? Gerra bakizu zer da, pobrek elkarren artean borrokan elkarren artean hiltzea, bertze begira, bazterretik begira dauden batzuk aberasteko. Hoxen da gerra den gauza bakarra. Eta hori Putin gastua dela, eta bertzea ez da izan, Putin gastua, bertzea ere bai. Baina problema da gerra dagoela eta gerra hori baztertu egin behar dela eta gelditu egin behar dela. Baina nola gerra armak egiten dituzten etxeak, eta armak salerosketetan aberasten diren jendeak, interesatzen zaien hori bere dirua haunditzeko, bere diru kopurua haunditzeko, hor gaude. Lotxagarria gure gizarte hau da una porkeria. Gaude, zikinkeri utza da, gerraren kontra ez dugulako egiten egin behar dena. Eta gerra behar dugu gugandik, zer defendatzen dugu gerra hortan? Pensazu, Leguan Sánchez erten zuen, beraie badutela eskubidea beren etorkizunera bakitzeko. Eta zertako ez duerten hori Marruekosen edo zertako ez duerten hori Euskal Herrian? Ez aldugu guk, zer gara gu bara Ukrainiarrekin konparatuta, gure eskubidea izateko gure etorkizunera bakitzeko onartu egiten ezpan digute. Baina beraiek erraten dute eskubidoi badela, pues venga, guazen eskubidoi aldarrik nola baitere gauzatzera, ni zuten jartzen naiz, ikusten dut dela gerraren asunta. Baina, karo,
hoi da, gerra bat gehien zautzen duguna, zerengatik, bueno, Siriakoa ez dugu aipatzen. Palestinarrena, oraindik ere asko zutiago, ia Marrokokoa ni te cuento. Baina, zer da hau? Bueno, gainera behirezazu zen legea ari diren orai egiten Inglaterran aurkeztu behar zuten, debekatzeko, legedi berri bat debekatzeko onartzea pateretan heldu diren jendeak. Behirezazu, lehen ere aipatu izan dut hemen, baina ni Kanadan bizi izan naiz, Ottawan, 400.000 biztanle momentu hartan, 20.000 italiar. Orden emigrazioa, bai Ameriketan, bai Europan, dena zen, gehien zen italiarra. Gaurko egunean italiarrak uzten, paterran heldu diren batzuk hor kasik hiltzen, itsasotik atratzea uzten ditelakotz. Baina hau zer da? Erten dute ere bai, historian emigrante gehien izan dituen herrialdea Erresuma Batua bera dela. Berak bidali dituela, nolabait kanpora pertsona. Claro, berak eta Estatu Batuarrak zerengatik bertakoak bota egin dituzte. Edo bertzena zorei egiten, horiek ere zautu dituz nik, reserva indioak. Orden, alkolakin, ondatzen zuten gizartea, bota man alkola, eta bueno, pues hemen drogakin egiten duten bezala, horiek denak egiten dituzte, eta egiten dira gure gizartean. Badirudi zer nahi bagarela, badirudi kristoinak eta bi badazkigula. Eta gero astopituak ez gara gauz horrelako arazoak konpontzen eta nahasten dugu denak. Hau, eske oso gogorra egiten zait, gai hau aipatzea, zergatik hor ikusten duzu personen ergelkerie. Baina nola, eske Putin ez da izer dela, eta bertzea ez da izer dela. Ez, hartu biak eta patu hemen, eta guazen kalera, eta guk obligatu gure, eta Sánchez a la mierda horrelako gauzak erraten balima ditu. Eta Borrelli, estaliagoa bere bizitza osorako. Mekagoen diez nola usten alduzu arduradun nagusi bat hemen armak eskatzen eta arma gehiago behar dela eta gerra da babesten. Ze demonio zarazu? Edo nor balio duzu baino nahi gehiago postu hori betetzeko zuk erraten dituzun astakeri horiek ez betitu berak erranen. Baina gizarte honetan gaude eta egoera honetan gaude. Gogorra, baina onartu egin behar duguntan gaudela, baina nola baitere sikiera ez gaitezela gelditu deus gertatzen ez baliz bezala. Izan gaitezen konstiente, gure gizartearen kudeatzaileak, guri hartzen dakotena guk ez garela gauz gureak gobernatzen, beraiek zenolako gobernantzak egiten dituzten. Analista politiko batzuek patxi errandute hemen erantzukizunaren zati handi bat otanek duela eta beraz Estatu Batuak, bloke atlantista horrek. Eta nolabait ere hori ere ikusten aldela Nord Stream 2 gasobiaren kontrako atentatu horretan lehertu zuten gasobi hori. Eta, badire ahotsak, gero eta gehiago erraten dutenak, haizu, horren atzean, seguraski ere, Estatu Batuak zegoela. Hau ez da, nolabait ere, edabide nagusietan ateratzen den ikuspegia, baina ezakit horren inguruan patxi zuk zeire itzi duzun. Iduritzen zaizu, Estatu Batuak ere unen gibelen dagoela? Edozein gauz posible da. Eta ni sinesten dut gainera ala dela. Begira, Amerikarra dire guretzat jende onak. Txinoa balime dire, edo non txiki-txikitatik sartu gaituzteia komunismo txarra dela, eta komunismoaren inguruen edo ezkertiaren inguruen mugitzen den guzia beti da susmagarria. Beti da, sinez gaitza. Eta, hoi, mundu unten, herrialde bat bakarrik izan da bomba atomikoa erabili duena jendia suntsitzeko. Jendiaren gainean bota duena, ez naski, ez da inongo itxasoan, ez, jendiaren kontra egin duena. Hori Estatu Batuarra dire, eta ez digu ardura gauzoiengatik eskatzen. Hala eta guztiz ere, barkatu zuritu egiten ditugu. Eta hemen, gerran dena libre da. Ez que eskubide ez da izer gainditu dituztelako, eta Lahaiarako tribunalera eramaten dutela, baina nortzatezuek tribunalera eramateko? Nork hiltzuen Saddam Hussein, hemen, nork hiltzuen Gaddafi zakur bat baliz bezala? Zerre, eta zuek, ze izaterten? Pues, mundu unten, hoi ari gara egiten, eta Amerikarra babesten. Eta azken finean, hoi behire gaudenez ez dugu arazoa egiazki egiten. Nork demonio ordaindu behar du hor gerra horten gastatzen ari dena. Ni badakit, kusiko dutu hemendik 20 urten buruan, kusiko dutu nola aberats berriak agertuko diren. Non dira aberastu ziren? Torren erain dezute. Gerran,
Ukrainiako gerlan aberastu ziren hau edenak. Eta hor ikusikaten bazara ara, ikusiko duzu, erbaldu bat, hankamotz bat, ikusiko duzuan plaza baten iskinean dagoela iduzki hartzen. Deusteko balioztuela fizikoki, eta ere gerrentzu bai, gerraren ondorioa. Eta hoi da gu bilatzen dugu, hoi da gure unibertsitatetan irakasten den gauza, handiena, jendea behar dela sunsitu, jendea behar dela zauritu, jendea behar dela izorratu. Eske, hemen mundu hau, mundu uni aldaketa bat, eta aldaketaren alde gaudenei askotan ere kriminalizatu egin nahi digute, erranez ez da izen bat historia, baina guazen egia erratera, guazen ikusten duguna aztertzera, eta gero guazen izan ausartak, gauzoi edena salatzeko ikusten ditugunean, zentzurik ez dutela eta diruaren usaina besterik segitzen ez dutela. NATOtik atera behar gara, Patxi? Ezke ez zuen izan behar gainera guk Euskaldunak ez ezko eman genion. Eta guk demokrata balimezen gizarte hau guri utzi beharko duten guk izango genuke erabakitzeko aukera. Hor, kanpoan egon behar genuen, Euskaldunak eta Kanariarrek eta Katalanek ez ezko erran genuen, pues venga, guk kanpora hortik. Baina OTAnek eman ditu 15 urte rusoak zikiretzen. Nahasten, eta izan dire 6.000 hildako edo azkeneko 10 urte hauetan inguru hortan. Zertaz, bueno, gerra de poca intensidad erten zein hortik zelakot, horren ondore momentu batean ja, aki eta hasi da ja gerra edekia. Baina, bueno, gerra inori ez zaio barkatzen al, baina azken finean, behar duzu zerbait egin, eta baina mugitu eta mugitu. Eta jendeak, gizarteak bere esku daukau, baina, karo, sinesten bali meditu, Poloniako fiskalak atxilotzen duena Euskaldun batan dagoena, edo dirudun haunitz Ukrainiar ospetsu famatu egorra agertzen direnak futboleko ekipoen jabe eta edenak hor daude. Dirua irabazita, horien dirua babesteko gerra egin. Gogorra. Gerraren kontuak, beraz, Patxi, eta erraten genuen moduan, gainera orain batean, ez da gehiagia itzen horren inguruan, bada olako ez dakit, isiltasun bat, bloke bat, eta ez da gaia gehiagi ukitzen, mentxen, Patxik ateratzen zuen berriz ere, bai gainera gerraren kontua. Afera gehiago, Patxi, orain etortzen bixe bat gehiago unat, eta, bueno, izan ditugu, nahiko berri, ustelkeria kasuena, trama politiko ezberdinena, hoietako lehenbizikoa, EAN izan dugu, azken egunetan batez ere Garako lerroburuak hartu dituena, eta hor, Arriola uste dut, kontseilariaren inguruan badago eztabaida, badirudi Espri hortzen instituzio horretatik, nola baitere enpresen eta sustapena garatzen duen enpresa publiko horretatik, egun batetik bertzera pasatzela, bertze enpresa pribatu baten, administrazio kontsejura. Eta, erran dute hemen, ziurrenik, badagoela, legez kanpo dagoen zerbait. Argi dago, momentu batean zu gobernuko postu bat duzunean eta nahi baduzu enpresa pribatura pastu, behar duzu denbora bat, epe bat mantendu, zer ekiditeko, baitere, aprobetxatzen duzula, zure egoeraz, atrea berria leku batetik, bertze enpresa pribatu baten esku uzteko eta gehien bat lehengo gobernuaren kontra egiteko aukera bat ematen dizula gotzen. Eta, baina, eta hoi dago, eta ez da bakarrik hor diru asko dagoela, baina bai dago joko bat dagoela, beraien egiten duten legedia, beraiek ez dute gero praktikara eramaten, ez? Hoide hor gogorra denez, eta tartean dago dirua. Ez hemen dirua mugitzen du dena. Begira ezazu, hau kusite, hori ikusi ditugu, de Miguel eta bertziak ere, ez da badaude orain beste kasu, hori kartzelera gambiar. Kartzelian egon beharko luketenak eta ez direna sartzen. Hoi da, bertze gauza bat, gero, hemen, tribunalak errengo duena guk onartzen dugu, bai, zuen alde balime da, bai, kontra balime da, ez duze alde hartzen. Eta hori da gertatzen ari dena, begira ezazu. Hemen nola demonio ustelkeria desagertaraziko dugu gure tartetik, hor balime ditugu konstituzio bat non erraten den Borbon estopito batek ebasteko eskumena daukala. Konstituzioak hori erten du, ebasten alduela nahi duen guztia. Eta orai ere konturatzen bazara eztabaida sortzen denean, ez dut eztabaidatzen ja ebatzi den edo ez, baiziken eta
Eta ja, epezkanpo edo epen barnean ebatzi duen, oide bakarrik, eztabaida bakarra, eta bueno, eta gero, hemen nola, erabidetan guri burua garbitu egiten digute, eta pentsarazten gaituzten nahi dutena, ez? Zenbat diputatu hoi, ministro hoi, badaude bai PPen, bai PSOen, azkeneko urtetan, zenbait multinazional administrazio konseiluan egon direnak. Eta bi bilera egiteatik urtean zehar, 100.000 euro lortzen dituztenak, hoi zer da? Hoi, teknikoa direla bat batean argie pizten ere giltzei maten ezagitenak 100.000 euro kobratzen dutelako argia konpontzeatik ezagiten nondik datorren argia ere horiek. Eta onartua dago, filosofikoki onartua dago, eta hoi lapurreta hutsa da. Zertaz, gero hauek, eta praktikan dene badakigu gainera, dene badakigu. Bakarrik, hauekin hoi gertatzen da. Kobratu behar dute diru, eta beharrezko horren lagun bat behar baduzu, horren boto bat behar da hor galdua dagoena behar dena zure negozio egiteko, negozio tramposoa. Ez ilegala, baina bai tramposoa, hor duen hor, venga, hoi erabiltzen dugu, baina hortako eman dezkitzugu zuri 1.000 euro. Eta horri, denek beste aldera begiratuz gertatuko ez baliz bezala. Eta hoi da gertatzen, eta gauz horiek dira guk salatu behar ditugunak buru belarri. Eta gainera, onartuak dire gizartean. Eta horri buelta eman behar dugu. Eta karo, orai hauteskundeak heldu direla, haunitze hitz egingo dute ustelkeri buruz, baina gutxi zehaztuko dute gaia, zergatik gaia zehazten balin bat duzu, orduan agertzen da, horrek daukan, horrekin batera dakarran trampa. Kontu gehiago, badugu ere bai, bertze, ustelkeria kasu bat izan daitekena, baina, kasu honetan espioitzarekin zer ikusia, eta Mari Jose Beaumont ordezkari oiaren, ez, hor egon zen kongresuan, egon zen parlamentari, eta badirudi espioitza ere egin ziotela, eta horretaz aparte baita ere, barne ministeritzak eta bertzelako karguek eta ardurek nolabait ere bere irudia gaitzestea bilatu zutela zentzu erabat partidista eta politiko batean. Ez, askoz gehiago ere izan da, zergatik beraren intimitateko eskubidea kendu egiten diotela, eta gainera, kargo politiko importante bat izatea bera, eta horrelako kudeatzea. Zen olako demokrazia dago hemen, barne ministroa, nolabait ere, barne ministroaren rola zuen, ikusia den edo persegitua den, ez? Nola izan daiteke hori demokrazia bat horren inguruan? Hoi da, zer dagoen hemen dago, lau tipo impresentableak, tarteko lehengo ministroa eta tarteko director general ez da gizert, hauek badute eskubidea nahi duten egiteko, eta baita garbiture. Euskaldun eta aldarrikapenen inguruan bizi izan garenok eta Euskal Herrian bizi izan garen guztiok ere, nolapait ere pairatu egiten dugu horrelako kudeaketa politikoa, ez zer den demokrazia ezagutzen dugu. Demokrazia da zuri hau eta estali eta kastelera eramatea, hoi da azken finean hemen landu den demokrazia eta hau hemen argiak ere. Mari Jose izan zen barne konsellaria Nafar gobernuan, Nafar gobernuak, itxuraz omen ditu hainbeste eskubide, guk Nafarra, guk ez da izer, ez da motuak hartzeko horren Madritik unetez gara gai. Ja badara mazkigu ez da gitzen bat urte, motuen, trafikoen kudeak eta pastu behar digutela Nafarroara, eta horrendik ez dire gai hori egiteko. Eta, karo, nola beraiek ez dute deus egiten, gaina behar dute bestia susitu, baina gero, nola errepresioa bilatzen duten, tontuak ere hori dute, biztute bakarra badakitela torturatzen, eta hauek ere hoxen izan dute. Eta hor, lotxagarria, Madrilko parlamentuan denetan jendia mugitzen hasi da salatzeko egoera hau, berdin da, nonta Marcelo aingeruare inguruan dugun, horrekin errex konpontzen dituzte gauzak. Patxi, bi gai gehiago, motzean, lehenbizikoa ferrobialen kontua. Keragarria, ferrobialek eraman du enpresa hemendik Holandara, eta hemen ez da zer gertatzen. Denak ari dire mehatxuen, baina ari dire mehatxuen bakizu inderri gabeko borrokalari bat bezala. Urrundi gertzen duk ete doi.
Bilarrei esiten zuen bezala, te doy una leche, urrundik. Eta hauek ere berdin egiten dute, eta ganda. Zertaz ganda? Beraiek izango dute hor, bertze harreman bat, bertze historia bat, non zerga batzuk babesten aldituzte, eta hauek hainbertze diru ferrobiari eman, hainbertze askidantza ferrobialen bilobekin izan, hainbertze, eta salsa hortan buru belarri sartu, eta bat batean ematen dute purdinostiko bat, eta ze pasten da hemen. Baina nola, eta zerura begira, baina nola, nazionalizatu behar amunean. Claro, venga, kendu. Hartu oizure, zer da hemen importantea? Ferrobiale diru ateatzea edo gu hemen bizitzea. Zerrengatik, ferrobialen salmenta eta orai gerran ondorioak guk ordainduko ditugu, ondorio ekonomikoak guk ordaindu behar ditugu. Eta utzi, gure muturrean horrelako burla bat egitea, ze politikari, non dago soe bai, hainbertze solas, Sánchezek eta hainbertze solas, bertze upeneko hauek eta pepeko hauek. Baina gero, uzten diete, ez dirua errespetatzen dute. Monigotes del dinero, ez dire bertze gauza. Eta hoi da dagoenea, hor. Eta gero, nik ez ari baina, bire ezazu, gero Espainia. Espainiak irabazi zuelaik munduko txapelketa futbolean, primak kobratzen zituzten Australian. Australian askoz ere zerga gutiago ordaindu behar zelako. Batezik, ez dakit orden, baina bat badakit ez zuela berak erantzuela, ez berak hemen ordainduko zuela. Igual entrenatzailea izin zen. Del Bosque momentu hartan. Ez da isusen, baina. Eta ez da duzpasten. Nola, gure dirua du. Eta, joder, utzazu Estatu Espainiarrian bedere, in Espainia, eta grande Espainia, eta grande del mundo Espainia, ze demonia izara zuen hainbeste Espainia. Eta gero, dirua inglesa. Inglesa hizkuntzaren bitartez lortzen duzu. Pues hola. Egon zen ekonomiako ministro bat, erraten zuela, Espainia zela herrialde bat, non aberatsa egitea erresa den. Soltxaga, Tafallakoa. Tafallakoa, gero ministro izan zena, baina bakarrik nola Bilbon zen, por el Partido Socialista de Euskadi egiten zuen parlamentuan eztabaida. Eta gaina horrek errantzuen bai, nahi behar zuen norbaitek dirua errez irabazi, unet etorri behar zera, pues hor dut, Etorri, kasino honetana. Beraiek egindutenaren ondorioak hor daude, beraien filosofia segitzen dute beraiek. Baina behirezazu zenbat mila jende erotuak Espainia, eta bizkitartean bertzeak gure ogia biltzen bere onerako. Patxi, bi hitz bakarrik eskatuko dizkizut, nahiz eta, berez, haunditzen dako ematen duen kontua den tragedia, kasu honetan Italiako kostetan izan duguna, egon dire atzeragoko urteetan ere alakoak, baina kasu honetan nolabait ere arreta handia hartu duen berria izan da, hor, patera bat ondoratu zelako, hildako handana bat egon ziren, baina gainera akaso lazgarriena da, erreskate taldeak inguruan zaudela, lana egiteko pres eta baldintzetan zaudela, baina Italiako gobernuak debekatu zien lan hori egitea. Bai, bi gauz alde batetik ikaragarria eta salagarria hor gertatu dena. Holakoa onartezina, baina bigarrena da, ze demonio pasten da hemen etorkinekin. Mundu hau, ni euskalduna banaiz, baina mundutarrare banaiz, eta giza bezala, persona bezala, sozio bezala, eskubidea batzu baditut, eta hori ere importantea, nire bizitzare sakratua da. Naiz eta ez aberatsa izan. Eta gainera berriki untan, nola izan den gobernu aldaketa eta Italian, espero zen ikustia zer egiteko gai izan note zen. Eta hori, lotxagarria. Etorkinei, gainera lege bat ari dire Inglaterrako parlamentuan, Britainia handiko parlamentuan gaur eztabaidatzen, eta da legedi berezi bat etorkinak atxilotzeko urrat hurbiltzen balin badira. Baina, zuze, pasten da, eta gainera begira gogorrena da, atzerrian ibili izan naizen lekutan, adibidez Kanadan eta bai Frantzian ere, zuk obra bateko langileak usten bazenien hurbiltzen altzinen, eta kasi seguro italiarra, portugesa eta espainiarra dizintzela haien hizkuntza. Hoiek izan ziren orai dela 60 urte, etorkin zirenak, baina bertzea herrialdetan. Horai, hoien herrialdetan sartzea bera baino txiruago diren jende bat lanian aritzeko,
Eta horrelakoak orai, itsasora botatzen, eskubideak kentzen, ilegal, no hartzen dute, emigrazioa ilegal dela. Ez bazara Ukrainarra, kasu horretan. Ez bada Ukrainarra zarela. Bai, bueno, orden Ukrainarra bazaraia gure bihotza nola baitere samurtu egiten da, eta, bueno, karidadez bete gaineraino egiten da, ez? Eta nik uste dut hori, bueno, baina nola izan daiteke parlamentu bat horrelako eztabaida bat egitea ere, planteatzea egitea, nola debekatu imigrante, baina non zertaz? Arazoa baduela, guazen solastera, guazen ikustera, guazen aberatzeik endute pobrei ematera, guazen bertze modu batera antolatzera gure gizartea, ez ez. Baina etorkinak, pobreak heldu dire, ogia bilan, deusik gabe, bueno, hor duzu bersolariak egindako liburua gainera, horrek erakusten du, nolainoko zailtasuna gainditu behar dituzte unet iristeko, baina, eta gainera, beraiek, Afrikako gehien bat, aberastasun guztiak, bueno, lehen Asiakoak ere, aberastasun guztiak ari dire Europara hartzen, hartute Europara ebasten. Eta han ebasten, eta hemen ez duzten sartze baina. Ze filosofia? Demokrazia? Demokrazia? Favorez, jendia hasi gaitezen, pentsatzen, gure kabuz, hasi gaitezen pentsatzen, gauzak ikusi zaztertzen, erresa dire, zerengatik, lapurretak hain daudeia ohituratuak non ja lotsari gabe hartzen dute eta disimului gabe egiten dituzte beraien astakeri guztiak. Bueno, naski luzatu egin nahi zubera baina, bueno. Batxi, gaur hemen utziko dugu, baina mila esker handi zure denboragatik eta zure izengatik. Bakizu beti plazer bat dela, hemen egotea. Ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak zehazkiago Burlata eta Iruñekoak. Iruñako udalak programazio ireki batekin ospatuko du emakumeen nazioarteko eguna martxoaren 6tik 28ra. Martxoaren 8an bertan, bihar, udalak hainbat ekitaldi eta elkarretaratze sustatuko ditu eskubideen berdintasuna aitortzeko eta alduntzeari laguntzeko. Baita ere, 30 ikastarok eta 13 informatika tailerrek osatzen dute apiriletik ekainera bitartean Gazteriaren etxean eginen den udaberriko prestakuntza eskaintza. Gazteen etxeak irudi berria eta diseinu berria estreinatu ditu 3 hilean behin antolatzen dituen ikastaro eta tailerren programa zabaltzeko. Eta azkenik 2023ko Iruña hiria nazioarteko 17. poesia sariko originalak aurkezteko epea zabalik dago apirilaren 30 arte. Lanak gaztelaniaz edo euskaraz idatziak argitaragabeak izan beharko dute, gai eta forma librekoak, 400 eta 800 bertso artekoak. Martxoaren 8a bihar, emakumeen nazioarteko eguna. Izan ditugu hemen elkarrizketa batzuk, hemen magazinean Xaloa Telebistan, Nafarroko udal ezberdinetako berdintasun arloko teknikariek, kanpaina bat aurrera eramaten ari dutelako, Berriozarrekoak adibidez, eta gaurkoan Baztaneko berdintasun teknikaria den Eider Perez de Herediarekin egonen gara, zeren Baztanen ere bai, kanpaina hau garatzen ari dute, eta bera kontatuko digu, pixkat nondik nora doan, zer den aldarrikatzen dena aurtengo 8M honetan, eta zer den gutxi gora bera prestatu dutena. Beraz, atxaldeon, Eider, hortzen zaude? Arratsaldeon Gorka, bai, hementxenago. Eider, erraten genuen, kanpaina bat abiatu duzuela, urtero abiatzen duzue koordinazioan, udal ezberdinetako berdintasun arloko teknikariek, nolabait ere, eta aurten anitzak gara, orain askeak lelopean abiatu duzue, eta hor justo gibelean duzu horren kartela. Konta iguzu pixka, zer da aurten, zein da aurtengo gaia? Bueno, leloak dioen bezala, anitza gara orain askeak, da aldarrikatu nahi izan dugun edo bota nahi izan dugun mezu potentea, eta zer erran nahi dugu horrekin,
emakumeak anitzak izan gara beti, baina orain askeak gara edo izan nahi dugu ere bai, ez? Aniztasun horretan. Orduan, ikusgarri egin nahi ditugu sistemak ikusgarritasun horretatik kanpo uzten dituen emakume guztiak. Ez? Edertasun eredu femenino hoietan sartzen ez diren emakume guzti hoien balioa, mai gaineratu nahi izan dugu. Nola baitere aurten beraz, gorputzak, estetika, edertasuna, pixket, olako gaiak dira ukituko direnak. Bai, edertasun eredu femenino horiek goraipatzen dituzten arau estetiko, irreal eta utopiko horiek, irrealak eta utopikoak direla erran nahi izan dugu ozen, eta horrekin batera animatu emakume guztiak eredu horietaz jabetzera eta hauek eraldatzera. Hain zuzen ere, hor gibelean duzen kartel hori aski ederra, por cierto, hori, iritzi pertsonala, baina dutzen zaite, estetikoki behintzat ez, aski kartel ederra dela. Ez dugu erabat ongi ikusten, baina, zer agertzen da kartel horretan eider? Kartelean ikusten aldituzue, hautsi nahi ditugun arau horietako batzuk, ez, irudietan. Bat izango litzateke taila, eta hori ikusi dezakegu emakume bat tailaje hori mozten. Ikusten dugu ere bai heldua den emakume bat, horiek ere bai margenetan egoten dira haunitzetan, emakume hori ez zaigu berdin baloratzen zahartzen garenean. Aniztasun funtzionala duten emakumeak ere bai honetara ekarri nahi izan ditugu. Eta gero, bertze irudi batean, neska gazteei, batez ere gazteei ginoa egiteko ere bai, filtrorik gabeko sare sozialak aldarrikatzen ditugu, ez? Filtroek eta, sare sozialek izan dute inpaktu handia gai hauetan. Zer errango zenuke eider badakite handitzen dako eta orduetarako ematen duela gai honek, baina, gutxi gora bera, zer ekartzen die pertsona hauei nolabait ere kanon normatibo horietan, sartzen ez diren pertsona horiei, beren egunerokotasunean, beren bizitzan, zer ekartzen die nolabait ere, erraten dugunez, tailaje hori, korse horietan ez sartzeak. Batez ere, bazterketa, diskriminazioa eta unitzetan ere irainak eta indarkeria pairatzen dute pertsona hauek. Hoxen jorratzeko eider prestatu duzue egitarau bat, eta igande honetan hain zuzen ere, izan zenuten horren, lehendabiziko hartu emana, antzerki batekin. Zer mauzko sentsazioak, hurbildu zen jendea? Bai, nahiko ongi funtzionatu duzuen antzerkiak, 100 pertsonatik gora hurbildu ziren iruritara igandean antzerkia ikustera. Eta, zuk erabili duzun hitz hori, hartzen du antzerkiak, dela kortxeak, eta horren inguruan datza antzerkia, ez? Norek mugitzen ditu emakumeon korseen ari horiek. Eta ze punturaino ari guzi horiek baldintzatzen dituzte gure bizitzak eta gure askatasuna mugatu ere bai. Antzerkia ongi, bai solastunen, hor egon zen norbaitekin, tarrantziana arras antzerki ona izan zela, izatez uste dut sariren bat irabazi duela. Bai, hala da, antzerki honek bazaukan Donostiko, oraintxe berean ez dauka datu aurrean, baina bai saritua zen. Donostiako, nahi zoritzen zen sari, 90. edizioan, irabazi zuen sariren bat, bai, premiatua zen. Eta bai, jendea pozik atera zen, nahiko irri egin genuen, eta, ongi egon zen, erran. Humoretik ere bai eraldatzea, beti hobe ez, sufrimendutik baino. Antzerkia beraz igandean, eta bihar eider, egun handia, 8 ez dakit zer egonen den baztanen? Beire, baztanen daukagu mugimendu feministak, baztango talde feministak eta Inarrosi neska gazteen taldeak deitu dute elkarretaratzera, arratsaldeko 7:00 Elizondoko plazan. Beraz, hortxen hitzordu hori, 7:00, kasu honetan eider, aurreko batean teknikari batek ere erraten zidan, 8 nolabait ere utzi diozuela herri mugimenduari. Hor, zuek etzaretela sartu horren antolakuntzan. Bai, guk ez dugu egin eguerdian, azaran 28 adibidez, bai egiten dira eguerdian elkarretaratzeak, udalen parean, baina kasu honetan baztanen erabaki hartua daukagu martxoak 8 herrigintzaren egun bat dela, eta beraiek antolatu dute konzentra. Eta beraien leloa da antolakuntza feministarik gabe eraldaketarik ez.
Ba, hortxen, uste dut orokorrean, ez, feministak egiten aurten hartu duen bizket leloa edo gaia izan dela zaintzarena, ezta? Beraz, bueno, instituzioetatik erraten genuen eredu estetiko horiek eta herri mugimendutik zaintzaren garrantzia, zaintza erdigunera. Eider, galdetu nahi dizut, ez dakit akaso iritzi pertsonala edo pixket espekulatiboa ez dakit izaten alden, baina batzutan sentsazioa dut eta batzuekin handik hemendik solasean, akaso, bueno, zortzi emea pixket oztu egin dela, behintzat alderatzen badugu duela urte batzuetako 8 eme ikaragarri jendetsu hoiekin, ez? Bueno, izugarrizko olatu izan ziren urte batzuetan, bueno, akaso ikusi diren manifa handienetako batzuk, gai guztiak kontuan hartuta, ez? Egundokoa. Claro, segurazki hori mantentzea arrontzaia da, baina bai sentsazio igual pixkate momentu honetan kaleak hotzago daudela eta hala ere instituzioetan bai ari zaretela gauza andana bat egiten, nolabait ere olatu horri segida ematen? Bueno, martxoak 8, karo, 2018an egin zen greba feminista. Orduan, greba feminista horrek bai eman zigun aukera mugimendu feministari eta emakumeoi, bueno, mahai gaineratzeko eta benetan ikusgarri egiteko zer gertatzen da emakumeak sisteman ez baldin bagaude, ez? Orduan, greba horren baitan, bueno, pues bai izan ziren mobilizazio oso masiboak. Claro, hortik aurrera ez dira greba gehiago deitu, mobilizazioak bertze modu batean mugitu dira, manifestazioekin, konzentrazioekin eta bertzelako ekintzekin, eta igual ez da izan horren ikusgarria, baina nik ez nuke errango parte hartzeak behera egin duela mobilizazioetan. Eta bigarren gaiaren harira, bueno, kaleak oztu eta instituzionatan fuerteago, bai egia da, instituzioetan geroz eta fuerteago txertatzen ari dela, edo apostu handiagoa egiten ari dela, agenda feminista entitate publikoen baitan hartzeko eta horrekin aurrera egiteko, ez? Baina oso garrantzitsua da ere bai onartzea kasu honetan instituzioetan ez zegoela agenda feministarik izango, kaleetan gauzak mugitzen ez baldin baziren. Orduan, instituzioetan agenda feminista txertatzea mugimendu feministaren lorpen bat izan da. Eta hemen berriro ere aterako dugu aurten baztango mugimendu feministak atera duen leloa, ez? Ez da eraldaketarik emango antolakuntzarik ez baldin badago. Eta orduan, bi aldetako lanketa bat da. Kaleetan gauzak mugitzen dira eta erakunde publikoetan hoiei erantzuten saiatzen gara. Eider, hain zuzen ere instituzioez ari garela, hor, bueno, nahiko zalaparta egon da, baiez da bakarrik baiet, lege horrekin, gero bertzea hainbat ere proposamen eta lege reforma etorri dire, berdintasun ministeritzatik, bai abortuaren kontuan, translegean, baina, bueno, baiet da bakarrik baiet legearen inguruan, akaso egon da, erraten genuen bezala, ez dakit ez, eztabaida sozial handiena, ez dakit horretaz ze balorazio egiten duzun, bueno, behintzat gaineko balorazio bat baldin bada ere. Bueno, nik ikuspuntu tekniko batetik, uste dut legea aurrera pausu bat dela, indarkeria sexualak blindatzeko moduren batean eta horrei aurre egiteko eta zerbitzu publiko berriak eskaintzeko. Eta egia da, zarata handia sortu du lege honek, komunikabideetan ere bai oso presente egon da, tertulietan, alderdi politikoen hitzetan ere bai, baina bueno, ulertu barra da ere bai, emakumeen sexualitatea beti dela gai polemiko bat, ez? Kontrol tresna bat izan da bizitza guztian, eta guztiei ez zaie gustatzen feministek hor esku sartu izana, eta aldaketak proposatzea. Hitz gutxitan errango batzut, eta hau bai apuntatu egin dut, legearen alde, erraten aldugu baduela, ekarri dituela sexuen indarkeriari buruzko ikuspegi hori zabaltzea, orai delitu figura berriak txertatzen dira lege horretan, eta horrek sortzen du emakumeen babesa handitzea, ez? Eta hortaz gain, bueno, legeak kontemplatzen ditu ere bai, sentsibilizazio eta prestakuntza programa handiak, indarkeria sexualaren prebentzioan lanketak egiteko eta sakontzen joateko, eta gero biktimei arreta espezializatua emateko zerbitzu berriak ere bai martxan jartzen ditu, beraz ezin dugu gaizki baloratu lege hau. Gero ikusi daiteke zenolako aldaketak egin behar diren, edo ez diren egin behar, baina hori ja bertze eztabaida bat da.
baina legeak merezi duela eta bere lekua merezi duela hori argia da, eta gainera mugimendu feministaren aldarri bat izan zen. Hortxe, Eiderren hitzak, erraten genuen moduan, handitzen dako, ematen duen eztabaida horren inguruan, baina eskertzen ditugu valorazio txiki hori. Eider, kontu gehiago, baduzue 8 emetik aratago, biharko egunetik aratago ere bai, afera gehiago, eta hor hitzordu nagusia segurazki, martxoaren 9, beraz, hortzegunean, Mijo Lizarzabururekin, kasu honetan, lodifobia eta estetikaren esklabutza hitzaldia eskainiko duena. Eider, zer da lodifobia? Zertaz solastuko da hitzaldi horretan? Lodifobia da pertsonek lodiak izateagatik jasaten duten bazterketa edo diskriminazioa, ez? Ekarri nahi izan dugu Mijo, alde batetik gure kanpainaren edo Nafar mailan egin dugun kanpaina honen mezua indartzen duelako, eta hortan sakontzeko aukera ematen digulako. Lodifobia da zapalkuntza sistema bat, bertze haunitz badiren moduan. Orduan hori ekarri nahi izan dugu gurera, ez? Emakumeen askatasuna eredu estetikoien bidez mugatu egiten da, eta horren inguruan pixka bat sakondu nahi dugu. Eta Mijo ekartzen dugu, uste dugulakoz Mijo badaukala ikuspuntu oso polit bat eta politiko bat ere bai, ez? Nola eraman behar den lodi aktivismo hori aurrera. Mijorekin beraz, seguro nago hitzaldi aski ona izanen dela, zeren Mijo bera, egundoko hizlaria da, eta behintzat, pixkete pentsarazteko, buruko errotari emateko mereziko duela, ados egon edo ez ados egon merezi du joatea, eta behintzat aitzea zer den hor erraten dena. Eider, aipatzen zenuen, nolabait ere mugak jartzen dituela, ez? Estetika esklabutza horrek, ez? Kanon horiek, baina haizu norbaitek erranen dizu, Eider, ni nahi dudan bezala janzten eta apaintzen naiz, zer diozu esklabutzarik, nahi dudana egiten dut. Zer errango zenion, kasu horretan? Askatasunaren debate hori oso luzea eta oso sakona eta interesgarria da. Ez bakarrik gai honetan, gai haunitzen inguruan solastatu gaitezke askatasun sentsazio horren inguruan. Nik errango nuke ukaezina dela askatasuna mugatuta daukagula. Eta eredu estetiko horiek, bai gizon, bai emakumeei, gure askatasuna mugatzen gaituela. Azken finean, gure gorputzaren inguruan, jendartean jasotzen ditugu, depende ze gorputz daukagun, jasotzen ditugu mezu positiboak edo mezu negatiboak, inkluso indarkeria edo irain zuzenak, ez? Eta, horrek modu batean edo bestean mugitzen gaitu. Orduan, askatasun hori beti nahiko mugatuta dagoela ulertaraztea garrantzitsua da. Erratek nuen esklabutza horrek eta kanon estetikoiek gizonei ere eragiten die? Nik errango nuke baietz, bai, gizonei ere bai eragiten die, beti eragin die, beraien sozializazioa gizon bezala beraien askatasunean, baina orain gainera, lehenago ez dut erran, baina azkenean estetikaren esklabutza honek ere bai indartzen ditu bi sistema. Alde batetik patriarkatuaren sistema, komentatu dugun guztiaren gatik, ez emakumeen askatasuna eta irudi zehatz baten nahi horretan jarraitzen dugulakoz, eta horrek uzten digu denbora gutxiago bertze gauza batzuen dako, eta gero bertze alde batetik ere bai kapitalismoaren sistema ere bai indartu egiten da, ez? Eta hemen gizonak azken urteetan, hauniz nabaritu dute, negozio berriak sortu direla beraien irudiaren inguruan ere bai, ez? Gimnasioetan, dietetan, kremak, zirugia estetikoak, eta hor bada merkatu berri haundi bat. Emakumeen dako beti egon da merkatu hori martxan, haunditu bada ere, baino gizonak sartu dira tope merkatu honetan. Eta eredu hortan ere bai, ez? Kontu gehiago, Eider, azkeneko nolabaitere hitzordua prestatu dutena programazioan, martxoaren 17an Ainarak dokumentala ikusteko aukera. Bai, hala da, martxoak 17an, hortzirala dela, arratsaldeko 7etan, Iruritan Ainarak filma ikusi ahal izango dugu. Eta, filma honek kontatzen du ehunka emakume Napar eta Aragoidarren historia, ez? Migrazio historioa. Etortzen ziren abarketako industrian lan egitera, eta gero udaberri aldean, hori neguetan, eta udaberri aldean beren herrietara itzultzen ziren, bertan beren familiak eratzeko eta bizitza berri bati ekiteko. Eta hori da kontatzen duen historioa. Beraz, emakumeen
ekonomian historikoki emakumeek izan duten paper isilarazi bat ikustarazten da, eta ere bai, emakumeen historia berreskuratzen dugu. Migrazio historiak beraz, emakumeen ekonomia, emakumeen lan ikustezin horiek, eta gainera dena Pirineoetako paisaia eder horietan, beraz, dokumentala eski interesgarria, Ainarak, Enarak, izen horrenpean, martxoaren 17an. Beraz, erraten genuen, gitarau oparoa, 18 honen arira antolatu dena baitere baztanen. Eider, agitzeko bakarrik galdetuko dizut, gizonek, ze paper dugu egun hauetan, eta batez ere biharko egunean? Bueno, hau urtero errepikatzen dugun zerbait da, eta hau da urtero gizonei botatzen diegun eskaera martxoak 8an, ez? Lehenik eta behin, gizonek beraien ingurunean emakumeren bat baldin badaukate, oztopoak, arazoak edo zailtasunak dauzkanak mobilizazioetan edo ekintzetan parte hartzeko, hor esku bat eman eta ahalbidetu eta erraztu emakumeen parte hartzea. Hori ez baldin bada gizon batzuen kasua, ez dutelakoz nor edo non eskua eman emakumeen parte hartzea errazteko, beraien parte hartzea eskertuko da. Bai mobilizazioetan, bai lantegietan, hitzaldietan, eta ere bai hausnarketetan eta eraldaketan aurrera jarraitzea, eta beraien ingurune maskulino horietan ere bai eraldaketa horiek posibilitatzea eta bulkatzea. Hoi da daukagun eskaera gizonetako. Hortxean ikusten dugu, gitarau oparoa, biharko eguna, egun seinalatu hori, emakumeen nazioarteko eguna, emakumeen langileen nazioarteko eguna, berez historikoki izan duen nolabait ere izena, eta hortxen horren arira, Eider Perezek mugimendu feministarekin batera antolatu dutena. Biharko egunean, horretaraziko dugu, manifestazioak, mobilizazioak, zazpietan hortxen Elizondoko plazan, martxoaren 9an, Lizartzabururen hitzaldia lodifobiaren eta estetikaren esklabutzaren inguruan eta martxoaren 17an, Ainarak, dokumentala. Eider Perez, hemen utziko dugu gaurkoan, mila esker handiz hartu zuen denbora honengatik. Mila esker gorka zuei aukera emateagatik beti. Eider, ongi. Listo. Beti uzten ditut gauzak, Ikusi duzuena, hoixen gaur eskaintzeko genuena hemen magazinean, bihar ere hemen izan gaituzue, asteazkenean. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.